hainbeste kostata, baina azkenean lortu dozu bera konbentzi dute. Horixe dozu, segure dozu neurri eta doinoan hiru bertso kantetako gaia. Jose Mari dut izena eta izengo ikia dut gaza, ta gaur lagun bat bizita egiten, heldu da Granadarantza. Berak dioza une hauetan, daukala hainbat zalantza, ez duela ikusten nola jeitxiko den persiana perantza. Nik esan diot ibilbidea, izan dela nahiko gatsa, gure herriko sufrimendua, bortitza eta garratza, baina iristen ari garela, tunel bukaerarantza, hasiera baten ez du ikusi, baina ikusi du antza. Urte herri hau hartu zuten militarki, piezatutan banatu zuten, egin zituzten bizati. Diktadura bat gero etorri zen, demokrazi bat formalki, berriro ere hegoaldea, egintapi adabaki, eta orduan berriro ere behar duen erabaki, eta zerrezan behar diot orain, ados ez dagoen bati, alperrik dira orain beldurrak, eta hainbeste aitzaki, gure herria zer egin dugun, eta nor garen badaki. Hasiera baten nik enekien, banuen konbentzituko, ez da errentza urruka luze, hori egitea uko. Dio burrukan galdu ditugu, hainbeste lagun gertuko, oroitzen ditut
Baina